bost urteko ibilbidea egin du Berriak. Kazetaritza eredu berritzaile eta ezberdin eginez, Berriak bere tokia egin du Euskal Herriko prentsaren esparruan. Euskal Herria ulertzeko modu jakin bat eta gizartea ulertzeko era berezi bat islatu du Berriak bost urte hauetan. Hasiera zaila izan zuen Berriak. Inoiz, Euskal Prentsak bizi izan dituen egun ilun eta gogorrenetan sortu zen, egunkaria itxi izanak utzitako utxunean. Egun, 12 lagun epaiketa zain daude, eta zigor eskaerak neurrigabekoak dira. Bost urte hauetan, Euskal Gizarteak behin da berriz aldarrikatu du, epaiketarik ez. Espainiako Auzitegi Nazionalak ordea, entzungor egin eta zentzugabekeriarekin jarraitzea erabaki du. Zuekin gaude, ez etxi, eutxi. Horregatik, oraindik ere oihukatzen jarraitu behar dugu, egunkaria libre. Euskaldunagoa oso zaila dago. Independenteagoa ez da erraza. Pluralagoa, zein bezain plurala. Hobea, hoberena zen. Baina hobetuko dugu zure laguntzarekin. Berria berri. Berria ateratzea. Erasoei aurre egin eta euskarazko komunikabideak sortzea eta sustatzea izan da bost urte hauetan gure erronka. Erronka handi bat daukagu aurrean, denok erronka handi bat. Berria sortzen aritu garen guztiok, zuek eta guk guztiok. Euskal gizarteak emandako erantzun bikainari esker, Berria sortu zen. Euskarak hitza berreskuratu zuen. Orduz geroztik, proiektu zabal, independentea eta kalitatezkoa egiten ahalegindu da bertako lantaldea. Pozik gaude eman diguzuen laguntzengatik. Pozik gaude noski eman diguzuen babesengatik. Baina guretzat garrantzitsuena dena. Pozik gaude egunero kioskon eta egunero etxean Berria hartzen duzuelako. Kalitatea eta erreferentzialtasuna. Lantalde gaztea, baina era berean eskarmentu handikoa da Berriakoa. Euskaldunoi kalitatezko egunkari bat eskaintzea izan da, eta izango da aurrerantzean ere, gure erronka. Ahalegin horrek izan du dagokion saria. 70.000 irakurle inguru egunero euskarazko egunkaria irakurtzen. Irakurle horiek guztiak asetzeko, ezinbestekoa da Berriaz gain bestelako produktu osagarriak eskaintzea. Euskarazko komunikazio eremua osatzeko ahaleginetan dihardu Berriak. Horren lekuko dira Berriarekin batera banatzen diren produktuak. Mantangorri, matraka, igandea, gehigarri berezia. Berria erreferentziazko egunkaria bilakatu da azken 5 urte hauetan. Saiatzen gara egunero eskaintza eta produktu osatuna egiten. Berritzailea, irakurterreza, interesgarria. Hori da gure erronka. Baina badaukagu oraindik erronka handiago bat etorkizunean. Belaunaldi gazteak gure erakartzea eta egunero irakurtzea. Euskararen normalizazioan eragin. Kalitateko egunkaria egiteaz gain, euskararen normalizazioan eragitea da Berriaren helburuetako bat. Hori helburu izanik eta euskarazko kultur produkzioa osatze aldera, kultur eta aisialdirako hainbat produktu kaleratu ditu Berriak bost urte hauetan. Teknologia berriak. Papera bezala, teknologia berriak lehentasuna izan dira Berriarentzat. Berriak hasieratik erantzun dio teknologia berrien erronkari. Eta horren lekuko da berria.info webgunea. Edizio jarraitua, blog komunitatea, webgune bereziak, bideoak, disko aurrerapenak, egunero 9.000 bisitari baino gehiago. Prentsa idatziak etorkizunean ere izango du bere tokia, baina bestelako euskarriak gero eta indar handiagoa hartzen ari dira, eta Berriak sendo erantzun behar dio erronka horri.
Sarean ere, interneten alegia, apustu sendoen dugu. Eta guretzat garrantzi handia daukate elkartza digitalek, blogek, bideoek eta teknologia berren esparru horretan aurrenak izan nahi dugu. Azpiegiturak. Berria sortu genuenean, argi izan genuen egunkari bat sortzearekin batera, azpiegitura sendo bat sortu behar genuela. Hori izan da betidanik euskarazko komunikazio taldearen xedea. Etxeraino banaketa enpresa. Iragarri agentzia komertziala. Interneteko proiektuak garatzeko ehuntzen. Azpiegitura sendo bat euskarazko komunikabideak sortu eta sustatzeko. 300 langile baino gehiago euskarazko komunikabideak sortu eta sustatzeko lanean. Ekaten sorreratik bertatik bi lan eremu edo izan ditugu oso argi, ez? Alde batetik izan da komunikabideak sortzea, komunikabideak sustatzea, baina horrekin ere oso argi izan dugu gaur egun komunikabideen garapenerako dagoen azpigitura osoa, oso erdarazko medioetan eta erdarazko edabidentzat pentsatuta dagoela. Eta orduan, ekateren zeneginetako bat badala, azpigitura hori osatzen jutea, gaur egungo euskarazko edabideen garapena ziurtatzeko etorkizunean. Komunikazio eremua osatu. Urrats garrantzitsuak egin dira, baina euskarazko komunikazio esparruan utxuneak nabarmenak dira oraindik. Ekatek argi dauka berak bakarrik ezin diela aurre egin gabezia horiei. Eragileen arteko elkarlana da proiektu berriak garatzeko bidea. Tokian tokiko komunikabide eta euskara elkarteekin batera, hitza eraman dugu 7 eskualdetara. Sua argitaletxearekin batera, Nora aldizkaria jarri berri dugu kioskoan. Lurreko telebista digitala, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako eskualde guztietara eramateko, bat egin dugu hainbat eragilek 11 telebista edatzeko taldean. Hasiera da, sorrera, jaiotza, azken batean 11 egiteko jaioak baikara. Euskarazko komunikazio proiektuak aurrera emateko indarra metatzea da bide honena eta bide eraginkorrena, zalantzik gabe. Ekaten, bere garaian ere oso argi ikusi genuen, argi ikusi eta apustu egin genuen horren alde, eta horren adierazgarri ditugu hitza proiektuak, Nora aldizkaria, baita ere 11 telebista. Aurrerantzean ere bide hori ikusten dugu. Eragile guztiekin elkarlana eta sinergiak erabatea bestea elkartu eta horrekin aurrera jo. Egia da ez dela lan erreza, baina uste dugu euskal gintzari hori zor diogula eta zer esanik ez Euskal Herriari eta ziur gaude gainaz horri erantzuna emateko gai izango garela. Erronka handiak ditugu. Erantzungo diegu, zuen laguntzari esker. Berria, luzatu bostekoa.